Egunon, nik uste dut ja kamera ikusten nauzuela eta entzun baita ere, ziurtatzen Bai, baldin badiazue, oso eta ondo. nire pantalla ere konpartitu egin dut, ez dakit ikusten duzuen. Bai, zabaldu, nahi handiago ikusteko, hor eskritorio Hau, moduan ikusten delako. holaxe, ezta? Oso ondo, venga, aurrena duzunean. Bueno, nire txanda orain, lehenengo eta behin eskerrak eman nahi nituen gonbidapen hau luzatzeagatik, gure fakultateari, gure ikerkuntza taldeari eta bereziki Oidui, Nagore, Asier eta niri. Badakizuen moduan, lan sakon bat egin dugu, errebisio sistematiko bat egin dugu, gai honen inguruan, eta pixka bat, aprobetxatu dugu, esparru hau, ezagutzera ematera, egin dugun lana edo egin dugun esfortzua gai honen inguruan. Nire aldetik, pixkat Oiduiren hildoa jarraitu behar dut. Ondorioak, atera ditugun ondorioak oso antzekoak dira, naiz eta nik espezializazio adinaren eragina aztertu dudan sakonago, erlazio zuzena dauka Oiduik aipatu dituen gauza askorekin. Ikusten duzen moduan, nik euskeraz egingo dut nire hitzaldia, eta diapositibak erderaz jarri ditut, pixka bat, norbaitek zailtasunak baldin baditu jarraitzeko, hor dauka informazioa, eta gero ere galderak baldin badaude, bai euskeraz, bai erderaz, erantzun ditzazket inongo arazorik gabe. Bueno, hasteko, nik beti galderak nire buruari egiten dizkiot, eta gustatzen zait asko, jendeari ere luzatzea ze galderak dituan nire buruan. Eta lehenengo galdera izango litzateke, hauxe ez, pantailan ikusten duzuena. Adinak, espezializazio adinak, edo kirol batean hasteko adinak, ea orain daukagun estruktura hori egokia den, ala ez den egokia. Ze adinetan hasi behar dugun espezializatzen, eta pista batzuk bota ditu Oiduik, edo ze adinetan hasi behar dugun kirol hori egiten. Horren inguruan, pixka bat hitz egingo dut. Eta gero baita ere, hausnartu nahiko nuke, edo denak pentsatzea, ea orain momentu honetan guk daukagun eredua, hau da espezializazio edo hasiera, hastapen hasiera hori, kirolean egiten dugun hasiera hori edo eredu hori, ea egokia den edo ez, edo ea aldatu dezakegun edo ez. Nire ustez, gai oso garrantzitsu bada, hemen interes asko daude. Alde batetik interes publiko badago, erakunde publiko asko daude horratzean, eta erakunde publiko hauek bermatu behar dute. Hau da, alde batetik kirol gazte horien osasuna, errendimendura igotzeko edo lortzeko, goi errendimendu hori lortzeko bide horiek ere bermatu behar dituzte, eta beste aldetik baita ere kirol hastapen horrek bermatu behar du gero populazio aktibo bat edukitzea edo horren laguntzaile izatea behintzat. Baita ere interes pribatu asko daude, kirol hastapen horretan, interes asko daude arlo pribatuetan, enpresa asko, entitate asko daude, eta bakoitzak bere interesak dauzka. Interes pertsonalak baita ere daude, bai kirolari gazteengan, baita ere familietan, eta horrek ere beste agente batzuk sartzen ditu jokoan. Eta gero, daude olako, ez dakit, kreentziak edo usteak, urte desberdinen zehar eta tradizio desberdinak, modalitate edo kirol desberdinetan, eta horrek ere mugatzen du ze gauzak egiten ditugu. Guk ez dugu alde egingo dugu pixka tortikan, kreentzia horietik alde egingo dugu eta uste horietatik alde egingo dugu, eta hemen ematen dugun informazioa pixka bat oinarri zientifikoa batzuk dituz, olako lan bat egin dugu, eta hortan ibili gara eta pixkat kontatzera etorri gara, ez gure iritzia, baizik eta oinarri zientifikoak edo ezagutza zientifikoak zer jakin duen. Beste galdera sakon bat, eta 10-15 minututan ezin diogu erantzun eman galdera honi, baina gustatuko litzaidake hausnartzea askotan kirol hastapenean ze helburuak ditugu. Hau da, ze lortu nahi dugun kirolari gazteekin lanean hasten garenean. Eta hemen berriro ere interes asko daude, eta iritzi asko izan daitezke, baina begiratu beharko genuke ea zer den egokiena pertsona horientzat, haur horientzat, eta kirolari gazte horientzat. Eta nik nire hitzaldia pixka bat zentratuko dut 3 gai hauetan.
alde batetikan gustatuko litzaidake hausnartzea edo pixkat egin dugun lanaren oinarriak azaltzea, ze eragina daukan espezializatzea lehenago edo beranduago kirol errendimenduan, goi errendimenduan, bai osasunean, eta baita ere ze efektuak izan ditzazken, orain egiten dugun gazteak, gure gazteak egiten duten kirola eta espezializazio goizti horrek ze eragina daukaten, edo ze eragina izan dezaken, urte batzuetara egiten duten kirol maila edo ariketa fisiko mailarekin ea erlazio hori dagoen edo ez dagoen hori ere aztertzea. Orduan, nire hitzaldia oinarrituko da, 3 bloke handitan, kirol errendimendua, goi errendimendua, ze efektuak dauzkan, osasuna eta urte batzuetan izango dituzten ohiturak edo ariketa fisiko ohitura horiek. Lehenengo blokearekin hasita, lehen esan duan bezala, uste asko daude, eta gure ereduak askotan tendentzia dago lehenago hastea, ez? 6 urterekin ja ikusi dezakegu, pertsona asko, kirolari asko, modalitate askotan, espezializazio nahiko potente bat egiten ari direla, eta gehien bat uste delako horrek lagunduko duela, gero, detekzioa, talentoak, hobetzea, eta azken finean, errendimendu edo goi errendimendu hobeago bat izatera. Hori da pixkat ustea, eta nik uste dut, bai monitore, bai entitate, bai politikari asko, uste dutela, eragin positiboa duela, lehenago hasteak, eta egunetik egunera ikusten dugu, leku askotan, eta hemen ni Nafarra izan da, ikusten dugu leku askotan, 4, 5, 6 urterekin, 7, 8 urterekin, 9 urterekin ja daudela, leku askotan, eta kirol modalitate askotan, espezializazio potente batekin behintzat, eta pentsatzen dut uste horrekin egiten dela. Diapositiban jartzen duan bezala, notizi onak edo txarrak, segun ondikan begiratu daiteken. Hau da, literatura zientifikoa aztertzen baldin badugu, garbi dago zein den ideia. Eta adibidez, ez dizuet aspertu nahi olako literaturarekin, baina uste dut foro honek eta entzuten ari zaretenak literatura zientifikoa askotan irakurtzen duzuela, familiarizatuta zaudete, eta jarriko ditut eredu batzuk, pixka nire diskurso hori jantzteko, ez? Eta adibidez hemen ikusten den bezala, Bayensen taldeak egin zuen ikerketa batean, oso garbi azaltzen dute, korrelazio negatibo bat dagoela, eta zenbat eta lehenago espezializatu, errendimendua normalean txarragoa izaten da. Goi errendimendura ez dira ailegatzen, kirolari horiek lehenago espezializatu direnak. Eta lan hau bideratu duten bezala, beste batzuk ere badaude eta eredu batzuk jartzea gustatuko litzaidak. Ez dut asko sakonduko lan bakoitzean, baina bai pixkat jarrik dizkizuet olako pildora edo gauza nabarmenenak. Begira, adibidez lan honetan beste lan bat izan zen, olako aldizkari potente batean publikatu zena, 1500 kirolari hartu zituzten, modalitate olimpiko desberdinak hartu zituzten, eta normalean goi errendimenduko kirolariak ziren, eta galdetegi retrospektibo bat pasatu zitzaien, jakiteko nola izan zen haien hastapena eta ze adinetan espezializatu egin ziren. Eta ikusi zuten, edo 3 talde egin zuten. Modu batean, internazional mailara ailegatu zirenak, beste talde bat egin zuten nazional mailara ailegatu zirenak, eta beste taldetxo bat egin zuten gehienez junior internazionalak izan zirenak. Eta aztertu zuten ze gertatzen zen. Orokorrean, zenbat eta maila altuagoa izan, zenbat eta maila goi errendimenduko maila altuagora ailegatu, normalean edo gehiengoak bere entrenamenduak beranduago hasten zituzten, txapelketan parte hartzen baita ere beranduago hasten ziren, elitean ere debuta beranduago egin zuten, eta programa espezifiko, talentu eta olako zentruetan beranduagoa ere sartzen ziren. Eta hori dela gero errendimendu hobeago bat lortzen dute. Olako lan pila bat daude kirol modalitate desberdinetan, ez bakarrikan olako kirol olimpikoetan, baizik eta beste batzuetan ere. Adibidez, hemen dauzkazue, beste ikerketa bat, non hartzen dituzten kirolari desberdinak, modalitate desberdinetakoak, eta egiten dituzte bi talde, ez? Batzuk, edo sailkatzen dute, Europako top edo munduko top 10 horien barruan dauden kirolariak, eta beste batzuk, eta deitzen diote kasi elite, ez? Ia elite edo goi errendimendura ailegatu diren horiek. Eta hemen ikusten da, bi talde horietan, antzeko emaitzak ematen direla. Hau da, normalean,
15 urtera arte, lehenengo top hoiek aztertzen bali ditugu zer egin duten kirol astapena eta noiz hasi diren, normalean denbora gutxiago pasatu dute 15 urte entrenatzen, 15 urtetara ailegatu baino lehen. Eta normalean, txapelketak entrenatzen eta beranduago hasi dira talde hori edo top horiek. Beraz, pista batzuk ematen dizkigute, nondikan joan behar duen, ze goi errendimendura ailegatu nahi baldin badugu, ez da faktore bakarra, hori ere kontutan eduki behar da, faktore asko daude goi errendimendura ailegatzeko, baina lan hauek, oso potenteak diren lan hauek, pixkat bermatzen duten nondikan joan behar dugu. Beste artikulu honetan, eta pixkat ildo beretik doaz, aztertzen dituzte ia 25 modalitate, kirol modalitate desberdin, eta aztertzen dituzte 3 edo egiten dituzte 3 kategori lehengo artikuluak metodologia hori jarraituz, eta ikusten dutena da, normalean zenbat eta maila altuagoa lortu, aztertzen da edo ikusten da ze espezializazio edo espezializazio hori pixkat beranduago izan dela. Eredu hau ere oso garrantzitsua da, ze artikulu honetan adibidez pixkat aldatzen da, eta hemen hartzen dituzte ez bakarkako kirolak baizik eta taldeko kirolak ere hartzen dituzte, eta ikusten dute gutxi gora bera berdin. Egiten dute, pixka bat nazional mailara ailegatzen diren kirolariak, praktika gehiago egiten dutela, 15-16 urtera arte, modalitate desberdinak praktikatu dituzte modu areagotu batean, besteekin konparatuta, beste taldeekin konparatuta. Beraz, datu oso nabarmenak dira eta literatura zientifikoa gutxi gora bera hildo beretik doa. Baita ere, ikerkuntza honetan ikusi zen ehuneko portzentai oso altu batek, 7-8 urteetan, elitera ailegatu den modalitate horretan, ez zuela parte hartzen 7-8 urte zituenean. Eta horrek ere, pista handi bat ematen digu, ikerkuntza hauek hortik handoaz. Eta baita ere daude olako ikerkuntza konkretuak, eta aukeratu dut futboleko kasua, baita ere daudelako futbolean olako ikerkuntzak eginak, eta ikusi da, eta tendentzia berdintsua da. Hau da, internazional mailara ailegatzen direnak, 17 urte arte denbora gehiago pasatzen dute, futbola konpaginatu beste ariketa batzuekin, edo beste kirol modalitate batzuekin. Eta hau ere oso nabarmena da, eta lan klasiko bat da alde honetan. Eta, pixka bat, modu honetan, edo literaturak nik laburtu dut, hartu ditut, aukeratu ditut 4-5 artikulu gehiago daude, baina tendentzia oso nabarmena da, eta hildo honetan doaz ia ikerkuntza guztiak. Beste galdera bat izango litzateke zer gertatzen den kirol modalitate teknikoan, edo komponente tekniko oso altuak dauzkaten kirol modalitate horietan. Askotan erraten da, modalitate konkretu honetan, teknika behar den modalitate honetan, edo errendimendura ailegatzeko teknika oso garrantzitsua denean, ze gertatzen den. Agian kirol astapen hori, adin hori antzintu behar dugula. Ikusi da ez. 3-4 lan daude literatura zientifikoan publikatuta, kasu konkretua, golfaren kasu konkretu hau aztertzen edo azaltzen dizuet, eta ondorioa oso nabarmena da. Hau da, oso espezializazio goiztiarra egiten dugunean, normalean, gero, errendimendura, ez dauka eragin positiborik errendimendurako, olako kirol konkretu batzuetan ere. Salbuespen batzuk badaude, kasu honetan, eta literatura zientifikoak hola adierazten du, badaudela kirol modalitate batzuetan, goi errendimenduko adina asko antzintzen dena. Adibidez, patinaian, edo gimnasia ritmikoan, edo gimnasia artistiko bezalako modalitate batzuetan, goi errendimendua ez da ailegatzen, 20 piko, 30 urteetan, baizik eta asko ere lehenago da. Orduan, logiko denez, kasu horietan, modalitate horietan, espezializazioa ere agian aurreratu egin beharko litzateke, baina kasu konkretu horietan. Zergatik, modu batean, adaptazio anatomiko eta fisiologiko batzuk asko zerrazagoak dira ematea lehenengo urteetan edo gazte garen urte horietan. Eta orduan hortikan etorri daiteke justifikazio hori. Edozein moduz, nik beti ere galdera hau botatzen dion neure buruari, eta jakin eta 1% edo 2 askoz jota, populazioaren 1% edo 2 goi errendimendura llegatuko dela, hori jakinda ere,
galdera bota beharko genioke gure buruari erranez, ea gure kirol modalitate antolaketa hori bakarrikan pertsona hauentzat edo ona bideratuta egin behar dugun. Eta ez dugun aztertu behar beste helburu batzuk, ez dugun aztertu behar beste jarduera fisiko edo kirol praktika egiteko era batzuk. Eta hortikan etortzen da pixkat osasunaren inguruan, ze efektuak dauzkan, eta hemen sartuko naiz bigarren bloke honetan, ze efektuak izan ditzazkeen, alde batedikan goizago espezializatzea edo goizago kirole bat konkretu batean hastea osasunerako, kirolari hoien osasunerako. Eta hemen ere, oiduik aipatu du pixka lehenago, eta ni ere bat nator honekin, literaturak oso garbi dauka, lehenago espezializatzen bali magara eta oso goiz espezializatzen bali magara, ez dauzka onura positiboak gure osasun fisikorako. Hau da, espezializazio goiztiar batek azkenean lesio tasa eta arriskua asko handitzen du, eta arrazoi desberdinak daude, gehienak esaten dute 13, 12, 14 urte baino lehenago kirolari baten gorputza ez dagoela prest olako espezializazio konkretu bat egiteko, eta hobe da beste hildo batetik, eta hemen ere eredu asko dauzka. Adibidez, kasu honetan, Jaianti eta bere lankideak egin zuten ikerkuntza batean, hemen hartzen dute zenbat lesionatu diren kirolari batzuk, segunetan noiz espezializatu egin diren. Eta hemen dauzkazu pixka bat egin dituzte bi talde, batzuk lesionatu direnak, beste batzuk ez direnak lesionatu, bi talde konkretu egiten dituzte, adin konkretu batzuetan, olako lagin handi bat hartzen dute ikerkuntza honetan, kirolari desberdinak eta modalitate desberdinetakoak, eta ikusten dute oso garbi, normalean lesio gehiago dituzten talde horietan, espezializazioa lehenago egin dela, eta ez bakarrikan espezializazioa baizik eta ariketa mota konkretu batzuk egin dituztela kasu horietan. Eta, hor hildo hori oso garbia dago. Eta nabarmendu nahi nuke, ze badago ikerkuntza oso potente bat, non neskeengan sakontzen duen pixkat gehiago. Eta ikusten du neskeengan espezializazio goiztiar bat, hau da, lehenago hasten bali magara espezializatzen kirol konkretu batean, oraindikan ere areagotzen dela lesio tasa eta lesio askoz ere gehiago izan ditzazkegula, eta hori adibidez populazio konkretu horretan fokoa jarri beharko genuke, eta hor kontu handiz ibili beharko genuke. Gero ere badaude izugarrizko konsensu pila bat, aurkezten dizuet hemen artikulu hau, non British Journalen dela olako gure arloan aldizkari oso potente bat, duela urte batzuk atera zen olako konsensu bat, eta azpimarratu dut zenbat artikulu begiratu dituzten, 200 eta piko artikulu begiratu eta gero, konsensu bat ateratzen dute, eta oso garbi nabarmentzen dute, arrisku handia dagoela, edo areagotzen dela arrisku hori, lesio arrisku hori, lehenago hasten bali magara espezializatzen, eta gehien bat egiten bali madugu espezializazio hori 12, 13, 14 urte baino lehenago. Beraz, alde honetatik ere beste bi erakundek gutxi gora bera hildo berean hitz egiten dute, eta gomendioa oso garbia da, literatura zientifikoak egiten dutena, eta erraten du atzeratu egin behar dugula kirol espezializazio hori, eta gutxi gora bera 15, 16 urteetan hor barna hasi behar dugula espezializatzen. Eta ze gertatzen da beste hirugarren arlo horretan, baten genuen, gure astapenean, kirol astapen horretan oso garrantzitsua da, ohitura batzuk gure kirolariengan bermatzea. Eta ohitura horiek mantendu behar direla, kirol edo jarduera fisiko ohitura horiek mantendu behar direla gure bizitza osoan zehar. Eta hori izan daiteke oso helburu potente bat. Hemen ere ikerkuntza gutxiago daude, eta hemendikan urte batzuetara agian lanean gaudelako arlo honetan, edo baina hasi berri gara pixka gehiago sakontzen, agian informazio gehiago izango dugu, gure esparru konkretuan, baina literaturan ere badago zerbait honen inguruan, eta hortan aztertu dezakegu, eta hemen aztertu behar ditugu olako ideia batzuk, ez? Jakin badakigu, eta literaturan ere oinarri zientifiko bat badago, non esaten duen
azkenean espezializazio goiztiarrak gehien bat 13 urte baino lehenago egiten duen espezializazio hori ematen baldin bada, bukaeran jarduera fisiko maila hurrengo urteetan gutxiagotzen dela nahiko eta kirola uzteari arrisku handia dagoela gure kirolariengan eta hori asko ematen dela. Modu batean egiten dena da, konparaketa bat, ez? Normalean, ikerkuntza hauek dira retrospektiboak eta galdetzen da, edo aztertzen da ze praktika dagoen edo ze praktika egiten duen populazio batek eta nola izan den bere kirolastapena, eta literatura zientifikoak dioenez, garbi dago, lehenago espezializatu, erlazio oso potente bat dagoela, lehenago espezializazioa, lehenago kirol modalitate baten espezializatu, gero helduak garenean kirol praktika gutxiago eta jarduera fisiko praktika gutxiago egiten dela. Deitzen diote erderaz abstinentzia deportiba edo, ez? Nekea, burnout, oiduik ere antzintu du pixka termino hori asko ematen dela, kirolari uztea gertatzen dela, eta gehien bat hori ematen da, entrenamenduan gazteak garenean edo aurrak garenean entrenamendu volumen altuak eta txapelketa volumen altuak ematen direnean, eta exigentzi maila hori oso altua denean, horrek areagotzen duela asko, gero heldua garenean kirol jarduera fisiko edo kirol eta jarduera fisiko mailak asko jaistea. Beraz, ondorio bezala, errendimenduan, nik uste dut garbi literaturak oinarritzen duela edo justifikatzen duela, antzintzea hasteko adin hori eta espezializatzeko adin hori ez dela egokia, ez errendimendurako, ez da ere osasunerako, eta ez da ere gero heldua garenean jarduera fisiko maila gehiago edukitzeko, beraz, literaturak oso garbi dauka zein den bidea, nola egin behar dugun bide hori, eta agian falta zaiguna hori martxan jartzea, badakit askotan zaila dela, aipatu ditugun interes, kreentzia edo tradizio horiek dauzkagula hor medio, baina nik uste dut garaia dela da, eta oso garbi dago literaturan norutz joan behar du. Honekin bukatu dut, nire hitzaldia, pentsatzen dut denboraren barruan nagoela, eta gero galdera baldin badaude, gustu handiarekin saiatuko naiz pixka bat erantzuten. Mila esker. Eskerrik asko.